Bueno, berriz gaude hemen, baina honetan Sinbaluren bideotutoriala egingo dugu. Bueno, Sinbalu webgunean sartzeko Google Chrome irekiko dugu, eta bilatzailean Sinbalu idatziko dugu. Vale. Bueno, bagaude Sinbalun. Orain, gure profilean sartuko gara. Bueno, nire profila sartutan, bagaude gure profilean sartuta, eta orain, mix bat egiteko, añadir un webmix. Añadir un webmix vacío egingo dugu. Eta ipiniko dugu ikasteko, odo dislexia. Vale. Añadir. Vale, hau da dislexiaren webmixa. Eta rekuadro hauek bete alditugu guk ikusi ditugun webgune interesgarri batzuekin. Adibidez, Facebookekin bete nahi badugu, klikatzen dugu bertan, rekuadroan, klik, eta crear un bloque. Facebookeren linka ipini behar dugu, horregaitik Facebooken sartzen gara, kopiatu linka eta hemen jarri, sitio web ipini, nombre del bloque, Facebook, eta gero, blokean ipini dezakegu kolorea, tekstua aldatu, ikono bat ipini, vale, ikono bat ipini nahi badugu, hemen klikatu, elige ikono, eta bueno, baditugu hainbeste ikono ipintzeko, edo guk daukagun argazki bat, igo dezakegu ere bai, hemen sube una imagen, seleccionar archivo, ez dakit zer. Bueno, eta gorde nahi badugu, behin egin da, gorde. Eta hemen agertzen da. Eta orain, guk Facebookera joan nahi dugunean, hemen klikatzen dugu, eta Facebookean sartuko da zuzenean. Bueno, hau da guztia.